Egun on guztioi eta ongi etorri Euskal Herria Bilduk antolatuta klima larrialdietarako politikak aztertuko ditugun nazioarteko konferentzia honetara. Ore handia da. Niretzat benebenetan esaten dizuet konferentzia honi hasera ematea eta eskerrak ematetik hasiko naiz. Bereziki eskerrak guen GL Europako Parlamentuko taldeari konferentzia hau posible izan dadin egindako ekarpenagatik benebenetan eskerrik asko. Eta eskarrik asko, alaber, konferentzia honetan parte hartuko duten ponente, txosten gile, ponentzia e ekarriko dizkiguten guztiei, eskarrik asko antolak eta lanetan ibilizareten guztioi, eta eskarrik asko bene-benetan, erabatera edo bestera, nazioarteko konferentzia honetan parte hartuko duzuen guzti guztioi. Euskal Herritik edo Euskal Herritik kanpora zaudetela eta nabardur hau ez dut alperrik egiten izan ere COVID emeretziaren pandemiak mundu osoa gogor joduen honetan Euskal Herrian munduko kutsatze eta eriotza tasa altuenak ditugu eta horrek alabeharrez gaurkoa eraldatzera bultzatu gaitu eraldatu ala kolapsatu bi aukera eta gure erantzuna argia da eraldatu errotik aldatu atzerapenik gabe aitzakiarik gabe alegiazko luzapenetan ibili gabe herri honen indar komunitario guztia aktibatuz krisi klimatikoak aurrez aurre jarri digun erronka zibilizatzaileari erantzunak eta irtenbideak atzera ezinezkoak direlako uste duelako Euskal Herria bilduk pandemia baten erdian beldurtuta, kezkatuta, aztoratuta gaude, baino argi daukagu pandemiak berak argi utzi digula berandu gabiltzala eta pandemia bera dela agertoki horietako bat. Pandemiak maskarak jartzera behartu gaitu, baina eraberean maskara handi bat jausi da. Atzera ezintasunaren na, agerian utzi diguna, ispiluaren aurrean jartzen gaituena, eta urte luze zartutako erabaki politiko eta ekonomikoen aurrean errotikako aldaketa eskatzen duen eskenatoki baten aurrean jarri gaitu pandemiak. Eta ez da, ez da ez zientzialariek esan ez baina ze gutxi entzun ditugun zientzialariak, ze gutxi aditu ditugun zientzialariak, ze gutxi babestu ditugun, ordaindu ditugun eta prestigiatu ditugun zientzialariak. Euskal Herria bildun urteak daramatzagu erronka zibilizatzaile honi erantzunak eman haian. Horrela egiten ari gara gobernuan gauden udaletan eta horrela jarraituko dugu. Horrela egin dugu gobernu ardurak izan ditugun une guztietan. Eta horrela egiten dugu beste batzuk ardurak dituztenek bere bidean erabaki zuzenak hartu ditzaten. Bidegile eta ekintzaile izaten jarraituko dugu. Badakigulako borrokau luzea dela. Egoera zaili honetan erantzukizunarekin eta lehentasunak argi edukita jokatu beharra dago eta lehentasunak oso argiak dira herritarren ongi izatea eta osasun publikoa abian dira instituzio ezberdinetan aurrekontuen gaineko eztabaidak urteko legerik garrantzitsuena zer eta nola egingo dugun erabakiko delako aurrekontu hoietan. Esan bezala guk erantzukizunarekin eta lehentasunak oso argi edukita jokatuko dugu. Orain aurrekontu proiektu hoiek aztertuz ikusiko dugu Pandemia honetatik zer ikasi duten gobernuek eta zerik ikasi duten gobernu hoietan dauden alderdi politikoek. Eta argi esaten dut. Euskal Herria bildurekin kontatu nahi duen orok argi eduki beza lehenengoari eta lehengoari jarraituta Euskal Herria bildu ez dela bertan egongo. Betikoa egiteak betiko lekura eramango gaituelako eta Euskal Herria bilduk beste leku batera joan nahi duelako. Eta nora joan nahi du Euskal Herria bilduk. Ba Euskal Herria bilduk joan nahi du herritarrak ergidigunean jarri eta babestuko dituen lekura. Ataka larrian gaude herri bezala eta ataka horretatik beharrezkoak diren inbertsio publikoak eginez bakarrik aterako gara. Ezin da betiko lekuetan eta beti bezala inbertitu. Diru publikoa herritarren gehiengoaren interesak babestera bideratu behar da. Hori da gure lehentasuna. Hori izan da beti gure lehentasuna eta hori izango da aurrerantzean ere gure lehentasuna. Decía que ahora que tenemos los debates presupuestarios a la vuelta de la esquina, queremos dejar clara una cosa. Quien quiera contar con Euskal Herria Bildu, debe saber que si su voluntad es elaborar unos presupuestos para que nada cambie, Euskal Herria Bildu no va a estar ahí. Si los gobiernos y los partidos que sustentan esos gobiernos han aprendido la lección que nos ha dejado y que nos está dejando la COVID-19, saben que haciendo las mismas cosas que hasta ahora llegaremos al mismo lugar. Y esa, esa no puede ser la solución. La solución pasa por poner a las personas y sus intereses en el centro de las políticas públicas. Pasa por invertir el dinero público en la defensa de los intereses de la mayoría. Pasa por el fortalecimiento de los servicios públicos. Pasa por el fortalecimiento de la sanidad, por el fortalecimiento de la educación, por el fortalecimiento de los cuidados. Y pasa por construir una sociedad moderna y avanzada donde el cuidado cuidado del medio ambiente pase a estar en el centro de las políticas públicas. Es momento de actuar con responsabilidad y teniendo claro cuáles son las prioridades para salir de esta difícil situación. Y Euskalabria las tiene muy claras. Mundu mailako oso helburu ambiziosoak estrategikoki ondo marraztuak beharko ditugula biodibertsitatearen kalteari aurre egiteko. Nahiko berria naiz politika mundu honetan 4 urte baino ez taramazkit eta asko gustatzen zitzaidan eta seguru aski konforta ematen zidan eremu batetik etorri naiz. Baina begira Ez naiz resignatzen, ez dut etxi nahi, ez diet gure semea labei mundu hau utzi hau, Eta horregatik, eta horregatik bakarrik nago hemen konfinamendu garaian asko hitz egin dut nere semeekin gai honi buruz eta animatu ditut eta animatzen ditut gazte guztiak bereien generazioko guztiak oso zen eta oso era aktiboan esan diezaguten guk ez dezakegula gure generazioak ez dezakeela beraien etorkizunaz eta beraien bizitzak erabakitzeko eskubiderik ez daukagula eskubide hori Eta bereziki ez dugu eskubiderik beraien bizitza proiektuak duintasunez aurrera eramateko beharrezkoak izango diren baliabideak axolagabekeriaz xautzen aritzeko. Eta hori egiten ari gara. Esan diezagutela oso ozen eta hartu dezatela honen guztiaren gidaritza esan nahi ez dut etxiko bestalde batetik destrukzio honetan gu guztiak baina batez ere munduko emakume eta gizon zaurgarrienak suntzitzen ari diren bitartean, gutxi batzuk beraien irabaziak bermatzeko apustu eroan dabiltzan bitartean. Ez dut etxiko. Feminismotik urte askotan egindako borrokatik, borroka, luze, astun, baina eraberean eraldatzaile eta ilusionagarritik esan dezaket, feminismo gehiagotik, banaketa justuaren bizitza solidarioen bizitza duinen bizitza erdira ekarri beharraren konpromisotik egin beharreko borroka dela eskuartean daukagun hau. Gobernantza eredu berriak, eredu komunitarioak behar dituena arazoak duen tamainari e, era egokian erantzuna emateko eta guztiak arazo honen irtenbidean protagonista izan gaitezen askoz ere eraginkorragoa eta askoz ere demokratikoagoa izango baita irtenbidea. Euskal Herritik ari naiz, Europako herri zahar honetatik, estaturik gabeko herri honetatik. Gure politika nagusienak erabaki ezin ditugun herri honetatik. Egunero, estatu izatearen premia konstatatzen dugun herri honetatik ari Klima larrialdirako politikak aztertu nahi ditugun honetan, erraminta politiko guztiak ez ditugun herri honetatik harinatzaizue. Baina herri honetatik, ez beste inondik, Euskal Herritik bizitza erdira ekartzeko borrokatik eta beharretik bizitzari Eusten dioten sistemak eraldatu edo kolapsatu baino E, besterik ikusten ez dugun honetatik hitz egin nahi dizuet. Herri honetan egin ditugun beste hainbat borrokek onaino ekarri gaituztela eta borroka haiek ezin ahaztuta eta haien eredua jarraituz. Gure semealabei planeta duin eta bizigarre bat uzteko konpromisoarekin. Enaizelako erresignatzen, enaizelako inolaz ere erresignatzen eta ez dudalako etxinai. Eta Kapasa nahi indar guztiz esan nahi dizuet, Kapasa nahi indar guztiz esan nahi dizuet, Euskal Herria Bilduk ardura, kemena, ilusioa eta jende prestatua duela bidea hau egiteko. Eta batez ere, Euskal Herria Bilduk erantzukizun politiko irmoa hartzen duela eskuartean dugun erronkari erantzuteko. Hemen eta orain. Mila esker guztioi eta sorteriko berena, konferentzia honetan parte hartuko duzuen guzti guztioi. Eskerrik